berez tresna informatikoak eta itzulpen prozesuan erabiltzea, ekartzen duten onurak eta itzulpen prozesuaren kudeaketa osoa eramateko aukera, bestelako lokalizazioa, berez tresna informatikoen beraien itzulpena egitea eta ze tresna dauden horako gauzak egiteko, eta horako gauzak lantzea eta egitea. Oso importantea da hizkuntza korpusak lortzea, aldez aurretik itzuli diren dokumentuak batu eta hortik atera dezakezu terminologia eta pistak hobeto itzultzeko eta badago tresnak horretarako, itzulpen memoriak, gero dago bikoizketak egiteko tresneria dago ere, eta lokalizazioan batzutan zerbait webgune bat itzuli behar da eta ez da bakarrik esaldiak itzultzea. Bestean dolarretan azaltzen dena jarri behar duzu euroak eta beste detaile batzuk bertako kulturari egokitu behar direnak eta horretarako tresnak alor hauetarako tresnak badaude eta ikasleak gaitasun hartu behar du jakiteko zer dagoen horretan eta nola erabiltzen diren tresna horiek. Nik uste dut erronka hori zedala ez, paperean itzultzen ikasi dana, itzulpena bera eta itzulpen prozesuen zehar egiten diren tasa ezberdinek tresna informatikoen bidez egitea eta tresna informatiko horrekin erraztasuna lortzea eta jakitea ze tresna dauzen erabilgarri, zelan erabiltzen diren eta zelan sartu normeraren itzulpen prozesuan. Berez, tresna informatiko hauen batik bat gehiago itzultzeko aukera ekarri dute, finean itzulpen prozesua askartu dute, itzulpen prozesuaren alde errepikakorrenak eta berez astunenak erresteko aukera eman dute eta hori dela berez ekarpen handiena, gehiago itzultzeko aukera eta azkarrago itzultzeko aukera. Tresneri horretan praktikak egiten dituzte. Gauzak ikasten dira, aurreko tresnak ezagutzen dituzu ondo erabilezkero. Modulo bakoitzean alde praktiko oso importantea da. Beti daude programak, martxan jarri behar direnak eta erabili behar direnak. Eta gero bukaeran dago norberak aukeratzen du ikusi ditu 5-6 alor horietako berarentzat gustokoena izan dena eta irakaslearen eskutik egiten du hilabeteko lana. Eta sakonago egiteko justo horietako batean. Azken finean, esan bezala, gaur egun hezkuntza industriak indar handia du eta berez industria hortan prestatuagoa edo hortan lan egiteko aukera erraztasun gehiago ematen dizkizu. Oso referentzia ona da alde hortatik Langune. Langune da hizkuntzaren industrian mugitzen diren Euskal Herriko agenteak. Hor biltzen dira 30-40 enpresa, instituzio eta biltzen dira hor zerekin badagoelako. Argi dago, gero eta mundu digitalean, gero eta behar gehiago dago edukiak, mezuak eleanitzean zabaltzeko. Noski ere, itzultzailearentzat lana da hori. Eta itzultzaileak jakin behar du ingurune horretan eroso mugitzen. Titulazio honetan eskaintzen dugunarekin hori lortu nahi dago. Hor sartzea, murgiltzea, ikaslea eta erosoago igeri egitea tresna guzti horietan. Salt is sea from below.